abian da laburbira, euskarazko film laburren zirkuitua. 8 film ikusteko aukera egongo da 32 tokitan izango den aurtengo laburbiran. Berrikuntza bezala, ikusleek iritzi emateko aukera izango dute eta apirilaren 7 arte iraungo du. 14. Laburbira izango da aurtengoa eta 8 film berezi eramango ditu Euskal Herriko hainbat txokotara. Martxoaren 3an Azpeitian hasi eta 32 herri zeharkatu ostean, apirilaren 7an Igorren bukatuko da laburbira, Euskaltzaleen topaguneak antolatzen duen euskarazko film laburren zirkuitua. Baina ez da Euskal Herrian bakarrik ibiliko, Paris, New York, Londres eta Valentzia ere bisitatuko ditu. Aurten berrikuntza bat dakar, ikusitako filmen gainean ikuslek iritzia eman ahal izango dute galdetegi baten bidez, eta nekazari turismo batean egonaldi bat zozketatuko dute iritzi emaile guztien artean. Laburbiraren helburu nagusiak euskarazko film laburrak eta haien egileak ezagutaraztea da. Ikuslei haiek ezagutu eta haiekin gozatzeko aukera eman da. Martxoaren 3tik apirilaren 7 arte laburbira, etorri eta gozatu.